Jaun Andreok ongi etorriak Arriaga antzokira. Gogoratzen dizuegu ezin dela ez argazkirik ez beste edozein motatako grabaziorik egin eta zuen sageleko telefonoak amatatzea eskatzen dizuegu. Emanaldia zuen gustukoa izatea espero dugu. Eskerrik asko. Izarren hotsa egun batean bilakatu zen kantagai, soinu hartatik uste gabean, noizbait gina den gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz da sortuz gure aukera, sekulan isildu gabe, sekulan isildu gabe, musika eginez goaz aurrera, konpas horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Telleria doktorea. Ai, ze sustoa, joder. Barkatu, barkatu. Ikusi duzu nire panderoa? Ez. Ordu bete daramat bila. Desesperatuta nago. Eta zertarako behar duzu panderoa? Ai, ez dizut esan. Ez. Seminarioan joko dut. Ah, ze ondo! Ikasten ari naiz. Ze ondo! Asier Zaratatsu doktorearekin. Ze ondo, ze ondo. Baina orain ez dut aurkitzen panderoa. Lastima! Lastima! Bai, lastima. Ah! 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 Buru gainean neukan! Hau burua! Bai. Eta zu ez zara konturatu? Kapela zela uste nuen. Ba, ez, panderoa! Begira, entzun, entzun. Ta, pa, ta, pa, ta, ta, pa, ta, pa, ta, ta, ra, pa, ta, Eta talenturik ez neukala esaten zuten, eh? Bai. Ze inpresio! Ba, irakasleok esaten dugun moduan progresatzen ari zara adecuadamentean. Bai, ez da? Eta badakizu zein den sekretua. Ez, ez. Pasioa, pasioa. Hori da, hori da, eta hori da, pasioa. bai. Zer nahi duzu jotzea? Harinarien bat, fandangoa, biribilketa? Gustora entzungo nuke edozer gauza, baina, seminarioa hasi behar dugu, lastima. Bai, lastima. Lastima. Claro, bueno, Hurrengo batean, bai. Hurrengo batean, Martínez bai, doktorea, bai. bai. Bueno, arratsalde on, errektore jauna, dekano, irakasle eta ikasle oro, ez dokiru unibertsitatearen lehenengo online seminarioa duzue hau. Internazionalizazioa dator. Munduko edozein ikaslek bere etxetik jarraitu ahal izango du kurtso hau. Kurtsoa Don Martínez doktorearekin emateko ohorea daukat. Ohorea neurea da. Ez, ez, ohorea nirea da, ez. Ez, nirea gehiago. Ah, bale, bale. Munduan gutxi egongo dira euskal musika Don Martínez doktoreak beste maite duenik. Pasioa, nirea da pasioa. Akaso natura ez zen oso eskuzabala izan berarekin eta sudur gehiegi eman zion eta belarri gutxiegi. Eta arritmikoa naiz gainera. Baina txikitan Lete Laboa eta Lertxundiren aurrean kantatzea lortu zuen. Esperientzia zoragarria. Esperientzia horren ondorioz, kantariek kanta bana konposatu zuten, Letek zaude isilik haurra! Bai, bai. Laboak ihes egitea zilegi balitz. Eta Lertxundik bukatu nizuan joaitea ene opilaren egiterat Pariserat baniaz. Bai, bai, bai. Bueno, akaso pertsona bakarra egongo da munduan euskal musika nik adina maite duena. Telleria doktorea. Eh? Pasio bat. EGB-ko lehenengo mailan, triangelua jo zuen kurso bukaerako festan. EGB-ko bigarren mailan, triangelua jo zuen kurso bukaerako festan. Bai, EGB-ko hirugarren mailan triangelua jo zuen kurso bukaerako festan. EGB-ko laugarren mailan triangelua jo zuen kurso bukaerako festan. EGB-ko bosgarren mailan triangelua jo zuen kurso bukaerako festan. EGB-ko seigarren mailan geometria suspenditu zuen. 0. Eta triangelua kendu zioten. Bueno, 20 urte eman zituen Bilboko Kontserbatorioan. Ez nuen irteera topatzen. Aurreko urtean bere lehen diskoa kaleratu zuen. Eta musikarien elkarteak dirusari potoloa eskaini dute, hil ala bizirik harrapatzen duenarentzat. Bera. Musiko izaten utzi ez eta musikologo bihurtu gara. Bai, bai. Nire tesi doktorala inprentan dago. Pandero elektronikoa 16. mendean. Nirea txistuari buruzkoa da. Txistua jo daiteke boxeo guanteekin. Ah, interesgarria. Aha. Eta Eh? jo daiteke. Zer? Txistua. Guanteekin. Ah, ez dakit. Nik galderak egiten ditut ikasleek aurkitu behar dituzte erantzuna. Hori da! Beraiek egin dezatela lan alfer kuadrilla horrek horretarako ordaintzen dute. Bueno, gaurko saioan seminarioaren ikasgai guztiak grabatuko ditugu. Guztiak? Aha. Eta den denak sartuko dira examinean? Martínez doktorea, irakaslea zara! Ah, bai, bueno, eskerrak! Segidan, seminarioan parte hartuko duten musikariak aurkeztuko dizkizuegu. Aurrera, Adrián García de los Ojos, Iban Allue eta María Arriaga. Bravo! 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 Bueno. Ondo, ondo. Bueno, dena prest dago. Argia, kamerak, soinua, okei? Bai. Grabatzeko moduan. Hasiko gara, Martínez doktorea. Telleria doktorea. Ez Dok Hiru unibertsitateak aurkezten du euskal musikaren benetako istorioa. Unibertsitatearen izenean, agur jaunak... Agur jaunak, jaunak, agur. Eta andereak, noski. Agur, agur, anderea askatasuna. Agur! Zuberoa, bazter guztietako txokorik ederrena. Guztioi. Agur zuri, agur hari, agur ikusle guztioi. Bueno, Voltairek esan zuenez, Pirinioen alde bietan dantzan dabilen herria da euskalduna. Hankak arinak eta burua arinago, dantzan hobeki daki altojorran baino. Ai, oie, altojorran baino. Euskalduna kantuz bizi da. Kantuz sortu naiz eta kantuz naiz bizi. Euskara eta musika loturik daude. Gogorki loturik daude. Hala gertatu da historian zehar. Gure historian zehar, zenbat malko eta ez behar. Eta hala gertatzen da gaur. Gaur goizean jaiki naiz uharte honean, tanke bat topatu dut neure kafesnean. Ez dakit zer daukagun. Bakea ala gerra, baina nik bada ez bada. Zertan zabiltza Martínez doktorea? Zure diskurtsoa azpimarratzen ari ginen. Ah. Hau da, euskaldunei musika barrutik ateratzen zaigula nahi gabe. Bueno, ez duzu ezer azpimarratu beharrik, eh? Telleria doktorea, umore zenik ez daukazula ikusten dut. Eta umorea pedagogikoa da. Ondo da, ez dut abestuko. Segi. Eskerrik asko. Eskerrik asko jauna, bihotz, Ai. Barkatu, nahi gabe izan da. Erreflexu kondizionatu bat. Euskalduna naizenez. Ezin duzu zure hiperaktibotasuna kontrolatu, ez da, Martínez doktorea? Ez. Ja ez naiz hiperaktiboa. Ah, ze ondo. Ez. Medikatuta nago. Ah, ze ondo. Ja, gainditu egin dut. Ea egia den. Bai. Esaten ari nintzenez, euskalduna kantazalea da. Zertarako, alegratzeko triste dagoen guztia. Euskaldunarentzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Beti kantuan kalean gora, kalean behera, kalean gora, kalean behera. Edozein tokitan goiko mendian, itsasontzi baten, aldapeko sagarraren adarraren puntan, Euskalduna beti dago prest ateratzeko dantzara, plazara, dantzara. Edozein herriko jaixetan. Zergatik? Sentiberak gara akaso? Azken finean gizaki hutsak gara. Non dago misterio honen erantzuna, non hago ze larretan? Zergatik da euskalduna kantazalea, zergatik, zergatik, zergatik. Zergatik! Seminario honetan gure tesia frogatuko dugu. Euskaldunok musika barru-barruan daramagu. Ongi etorriak beraz. Zein da euskal musikaren istoriako pertsonarik importantena? Laboa, Iparragirre, Maurizia, Evaristo, Lapoiarrekosekoa. Ez dakigu haren izena, baina berak sortu zuen lehenengo musika tresna. Flauta bat! Isturizeko kobazuloan aurkitu zen. Baionako Arkeologia Museoari esker hemen daukagu. Bide batez eskerrik asko Baionako Arkeologia Museoari. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Hegazti baten hegoaren hezurrez egina dago. Hegazti baten hegoaren hezurrez? Ez zenekien, ala? Bai, harridura adierazi dut ikasleen arreta pizteko. Errekurtso pedagogiko bat. Aha. Putre baten hegoaren kubitoa da hain zuzen ere. Ez dakigu ze kantak joko ziren flauta horrekin. Hegoak ebaki. Bueno. Putre gaixoa. Jada ez zen gehiago putre izango. Eta nik putrea nuen maite. Arkeologo askoren ustez, hau da munduko tresnarik zaharrena. Arkeologo askoren ustez, arkeologo askoren ustez. Zenbat arkeologo? Hemen datuak behar ditugu, datu zientifikoak. Esate baterako, 9 de cada 10 arkeólogos recomiendan la flauta de Isturiz. Orduan, bai. Karbono 14 froga egin ostean flauta honen adina kalkulatu da. 35.000 urte bete berriak ditu. Zorionak, zure urte betetzean, zorionak, eta urte askotarako. Nor izan zen duela 30.000 urte flauta hori asmatu zuen pertsona? Ander. Eh? Ander... Tal. Nolako musika egiten zen paleolitikoan? Ai, ez naiz gogoratzen, oso gaztea nintzen. Nola asmatu zuen gizaki horrek flauta hura? Nahi gabe jo zuen alegiako astoaren moduan? Mirakulu bat izan zen. Hona hemen kondairak dioena. Zeru altuan zegoen jaunak egina zuen mundua. 6 egunetan izerdi patxez moldatu eta ondua. 7garrena deskantzatzea atera zuen kontua. Izadiaren igeltzerua ez zen batere tontua. Hasieran paradisua zegoen eta ona zen. Paradisuan gizaseme bat bizi zen. Andertal. Paradisuan isiltasuna zegoen eta isiltasuna ona zen arimarentzat. Oh, ah, ze isiltasuna. Ah, ze ona arimarentzat, ze pakea, ze lasaitasuna. Eta gizasemeak ikusi zuen lasaitasuna ona zela eta isiltasuna ona zela. Eta zoriontsu bizi zen paradisuan. Orduan jainkoak txoria sortu zuen. Eta txoriak kantatzen zuen. Eta jainkoak ikusi zuen kantatzea ona zela. Eta gizasemeak ere ikusi zuen kantatzea oso ona zela. Osea, ez soinu polita. Baina jainkoak lege bat ezarri zion gizasemeari. Gizonari hitza eman diot, eta txoriari musika. Gizona txorien moduan kantatzera ausartzen bada noizbait, paradisutik bidaliko dut. Ondo, jauna, anderea. Zoriontsu bizi ziren denak paradisuan, gizasemea hizketan eta txoria kantari denak bakean. Oh, ze pakea. Eta halako batean, gizasemeak sentimentu berri eta bortitz bat ezagutu zuen. Inbidia! Ui! Nor kantatuko ote du soinotsu hori? Txoritxoa, txoritxoa, zatoz, zatoz, txoritxoa, txiruliruli, txirulirula. Eta orain zer? Kontuz, gizona! Txorien musika egiten baduzu, kondenatua izango zara betirako. Ondo, ondo, ondo. Halako batean, lurpeko haitzulo sakonenetik sugea irten zen eta esan zion. Egoki baki, eta musika zurea izango da betirako, ez dizu alde egingo. Eta gizasemeak hegoak ebaki zizkion txoriari, eta hezurra atera. Da? Nola jotzen da hau? Eta sugeak musikaren misterioa azaldu zion. Hodi sonoroa kolumna gaseoso bat da. Non tonu ezberdin asko sortu daitezken. Hodiaren luzeraren arabera, tono bakoitzak badauka bere vibrazioa. Ez dut piperrik ulertu, eh? Eskalak baditu zazpi tono bete, eta gero beste zenbait semitono, bemol sostenitu ta semikortxeak. Nota guzti horiekin musika sortzen da. Utz egin besterik, ez duzu behar, do, re, mi, fa, sol, do, do, si, la, sol, fa. Orain, bai! Eta musika sortu zen! Ikasgai honetan euskal musika tresna tradizionalei buruz hitz egingo dugu. Aurrena txistua izan zen hasierako hezurrezko flauta xume hartatik garatua. Musikologo askok ikutu falikoa aurkitu diote tresnari. Baina baieztapen horrek ez dauka inolako funts zientifikorik. Txistu kontuetan tamainoak badu bere importantzia. Txikiari txirula deitzen zaio. Eta handiari berriz silbotea. Silbote gutxi dago. Silbote baten jabea dela esaten duen jende askok txistu normal bat izaten du gehienetan. Edo txirula xistrin bat. Bueno, txistua gure tresna tradizionalik ezagunena da, baina ez bakarra. Adarra jotzen ere badakigu. Ze adar? Ah, ah. Nola dauka izena? Alboka! Ah, mingainaren alboan neukan. Konturatzen bazarete, albokariak ez dio putz egiteari uzten. Egia? Ez zenekien ala? Ah, bai, harridura pedagogikoa izan da. Albokaria orduak eta orduak egon daiteke putz eta putz egiten. Hartu arnasa, motel! Ba, alboka zaratatsua iruditu bazaizu, prestatu zaitez hurrengoa entzutera, dultzaina edo gaita. Zergatik estali dituzu belarriak? Zer ez dizut entzuten? Ah, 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 Ah! Ze kabroia. Bueno, perkusioa ere oso importantea da gure musikan, erritmoa. Euskaldunok erritmo propio bat daukagu, zortzikoa. Pa-pam, pa-pam, pam, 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 pa-pam, pa-pam, pam, pam, pam. Eta perkusio tresna ugari sortu ditugu. Zaharrena, txalaparta. Danborina. Panderoa. Djundjuna. Eta denak batera, batukada! Hauek dira Euskal Herriak dituen tresna zahar guztiak, instrumentu apal hauekin ospatu dira festa handiak gure bi aitona eta amonak aurkitu zuten ezkongaia, zahar basoen enbor beretik sortuko dira gero bestiak. Eta ia-ia konturatu gabe, erdi aroraino iritsi gara. Azaldu dugu lehen nola euskal musika errebeldiatik sortu zen eta ondorioz euskal musika errebeldia izan da beti boterearen kontrakoa. Erdi aroko musika horren adibide ederra da. Entzun dezagun, segidan, 1125ean, Zugarramurdiko herrian, Vianako printzeak, eta Zugarramurdiko herriak berak, inkisidore jaunari eskaini zioten kanta. Martinez doktoreak egingo du Vianako printzearena, eta ni herriaren ordezkaria izango naiz. Inkisidore jauntzi gorena, zein ederra den zein handia, Andreak sutara botatzea, zer egin ondrau dan olia, lanbide itxusi eta zikina, benetan da zorginkeria, Jakin ezazue sorginak berez, infernuko piztiak dira, ez du existitzen inon ere, giza seme gaiztoagorik, nire gogoa betetzekotan, erraustuko nituzke errotik, sugeldoan erreko nituzke, sufritu dezaten gogotik, Apezpikutan noble jendea, egun ona badizuet nik, ta inkisidore jaun gorena, ez dago zu baino handiagorik. Bueno, perplejitatea, ez da. Ez da, ez du ematen oso errebeldea, ez? Niri ez zait bat ere errebeldea iruditu. Ah, lagunak, erdi arokoak agian gutxiago dutxatuko ziren, baina tontuak ez ziren. Vianako printzearen bertsoak isilarazi egin zituzten. Batek daki nola? Bere mikrofonoa muteatuz. Bakarrik entzun ziren herriaren ordezkariaren bertsoak. Entzun dezagun. Andrea sutara botatzea, Lanbide itxusi eta zikina. Jakin ezazue sorginak berez, ez du existitzen inon ere. Nire gogoa betetzekotan, sukeldoan errego nituzke. Apezpiku ta noble jendea, ta inkisidore jaun gorena. Bai. Behar bada baten batek pentsatuko du hau ezinezkoa dela. <laughs> Erdi aroan ez zegoela mikrofonorik. Bueno, baten batek hala pentsatzen badu, igo dadila hona eta bota dezala teoria hobeago bat. Inor ez, aprobatuta geratzen da beraz mikrofonoaren teoria. Eta sexua? Errebeldeak al ziren erdi arokoak sexu kontuetan ere? Ba begira, eztabaidak daude horretan, jendea ez da ados jartzen. Jarri dezagun adibide bat eta zuek atera ondorioa. Aialago Bailadan, Isabelatxu izeneko andre gazte bat bizi zen bere senarrarekin. 1237ko maiatzean, senarra bidai luze bat egitera joan zen. Vitoriara edo. Isabelatxu bakarrik utzita. Hauxe da gertakariari buruz konposatu zen balada. Senarra joan da urrutira eta Isabelatxu gaixoa, atsekabe eta tristura handi bat sentitzen du barrenean. Kontsolatzera etorri zaio fraile zintzo bat etxera, astotxo baten 14 legoa korritu eta ondoren iritsi eta jo du fraileak Isabelatxun atean. Atea ireki eta frailea barreneraino sartu da. Frailea ikusi eta Isabelatxu bihotz bihotzez poztu da. Andere gaixoari gogoa berehala altxatu zaio. Otoitz egiten aritu dira errosario santua, hainbat alditan errepikatuz guztira bost pasei aldi. Bukatu eta Isabelatxuk eskuan musu eman dio, eta gure fraile zintzoari berehala altxatu zaio. Frailea jator ta esker onez barreneraino sartu da. Isabelatxu kontsolaturik sentitzen du barrenean. Frailea ere kontentu dago korritu eta ondoren bihar berriro egingo dute guztira bost pasei aldi. Eskerrik asko. Errebeldeak al ziren sexu kontuetan. Istripu bat izan zen, ez dakigu. Hitz egin dezagun orain euskal musika klasikoari buruz. Euskal klasikoak entzun eta segidan lau urtaroak lan zoragarria datorkit burura. Udazkena, negua, uda eta batez ere udaberria lan zoragarria. Nola zen konpositore hau? Antonio, Bibolin jolea, Antonio Eguraldi. Antonio Eguraldi, bai. Bueno, eta kanon ezagunaren egilea, Patxi Beltz. Opera konpositore universala, Giuseppe Verdin. Pianorako nocturno hunkigarrien egilea, Frédéric Txomin. Tristuraren musikoa, Gustav Mahlerusa. Bai, bai. Eta hiru izen handia. Juan Sebastian Ludwig eta Wolfgang Amadeus. Zaharrena Juan Sebastian Barrenetxea izan zen. Ez zen oso ondo ulertu izan bere garaian musika zaila egiten omen zuen. Bai, hala da, hala da. Niri Juan Sebastian Bach. Ja. Ludwig aldiz hobe. Ludwig van Beethoven. Beti, beti, beti. Wolfgang Amadeus, txikitan, ume prodigioa izan zen. Eta oso itxusia ere. Askok bere ezizenagatik ezagutuko duzue Wolfgang Amadeus Mozart. Ah, bai, bai. Entzun dezagun orain,. Juan Sebastian Barrenetxearen tokata eta fuga, txistu, tambolin, eta panderorako. Pandero! Bai, itxaron apur bat, bai, moldaketa txiki bat egin dut honetarako, zuen baimenarekin, aurreneko 8 konpasak nireak dira, hau da panderoarenak, eta gero zuek sartzen zarete, eh? Ba, bea, ba, ba. Ta, pa, ta, pa, ta, ta, pa, ta, pa, ta, ta, ai, ez hemen rapata, itxoin, rapata, ta, pa, ta, ta, pa, ta, ta, pa, ta, Martínez doktorea! Ai, jo, ba, ez dakit zer gertatzen zaidan, ondo prestatuta daukat, eh? Ja. Ah, atzamarrak hotzak ditut bestegatik. Lastima. Berotu beharko nituzke. Ba, joan zaitez kamarinora berotzera. Hombre, baina seminarioaren... Ez dago presarik, jendea lasai dago eserita. Ordu erditxo bat. Behar duzun beste, Martínez doktorea, behar duzun beste. 3 ordu laurden Zuk nahi duzuna, lasai joan. Ta, pa, ta, pa, ta, ta, pa, ta, ta. Jaun Andrea, Juan Sebastian Barrenetxearen tokata eta fuga re minorrean, panderorik gabe. Bravo! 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 Tokata duzue, ja? Ba, hurrengo mendeetan euskalduna kantari jarraitu zuten, baina ez zaigu arrasto handirik geratu. Orduko grabazioak kalitate eskasekoak omen ziren, analogikoak badakizue. 19. mendean euskal musikaren monstruo bat jaio zen. Gozila. Iparragirre. Oh, bueno, Iparragirre. Iparragirre gure lehenengo artista petoa da. Oh, Bohemioa, abenturazalea, musikaria, aktorea. Eta bertsolaria. Baita ere. Baina bertsolari desberdina, bertsolari eskolatua. Senpelarrek bertsolari herrikoi, eskola gabeak desafio egin zion behin. Baina Iparragirrek ez zion erantzun, ez zen ausartu. Erantzun zion, baina bere modura, bere kantekin. Iparragirre abila dela, askori diot aditzen. Euskaldunen artean guztiz maitatua naiz, bai. Eskola ona eta musika, hori horiekin zerbitzen. Badakizu gazte gaztetatikan herritik kanpora, estrangeria aldean pasa dut denbora. Ni ez nauzu ibiltzen, kantuz dirua biltzen, komediante moduan. Egun batzutan pobre, beste batez jauna, kantari pasatzen dut nik beti eguna. Debalde festa preparatzen dut, Bai, oso. Bueno, dena den, ume batek ezin du Euskal Herria askatu, ez? Handiegi geratzen zaio enpresa hori, ez da sinesgarria. Baina umea metafora bat da, gizona. Ah, bai? Bai. Eta orduan zer da umea? Kontzientzia politikoa daukan euskal herritar bat. Jo, alde ederra, nola nahi duzu jendeak ulertzea? Ja, baina metafora... Ez da ulertzen, aldatu behar duzu. Bai, mesedez, umea. Askatasunik gabeko eremu latz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean, kontzientzia politikoa daukan euskal herritar bat. Euskal Herri zapalduari begira. Kontzientzia politikoa daukan euskal herritarrak ikusirik. Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du. Etorkizun politiko itxaropentsu bat emon. Orduan izango baitu askatasuna eta burujabetasuna. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Horrela bai, askoz ere argiago dago. Ba, hola utziko dut orduan, eskerrik asko. Luzea, ez da? Zer da hori? Polizia! Ez! Poliziaren metafora bat hala bestea! Oh. Denborarekin metafora politikoak indarra galduz joan ziren. Jakina, poliziak berehala ikasi zuen metafora guztien esanahia. Txoria. Giza semea. Kaiola. Kartzela. Arantzak. Errepresioa. Haizea. Askatasun. Aitorren hizkuntza zaharra. Euskara. Arbasoen baratza. Euskal Herria. Soineko zuriz jantzia buruan orlegi bihotzean sua. Zuri, berde eta gorria. Ikurriña. Denak ikasi zituzten. Nola konponduko ziren bada kantariak zentsura saihesteko? Euskara berri bat asmatu zuten. Euskara ulergaitz, kriptiko, euskara klandestino bat asmatu zuten. Aire txun txikitun, aire txun laile, aire txun txikitun, aire txun laile. Hurra labiru, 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 lera. Hurra labiru, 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 la. Eta lelori bai lelo, leloa zara leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zara leloa. Txantxibiri, txantxibiri, dabiltzanian, elorrixioko kalian. Ala kinkiri, ala kunkuru, ala kinkiri kunkuru kanta. Zun kla, Antoni Gurri, le bat haustu da bele onpen beleni. Alaken, alaken, ala pikula tumba ye, responde la pikula tumba, Jesus Maria jainkoa zen. Baina, adiskideak, hizkuntza kriptiko, hizkuntza ulergaitz, hizkuntza, nola esan, klandestinoaren maisua, erregea, jainkoa. Mikel Laboa! Zubioz, meioz, maien, ian, nien, ies, saien, mien, egin, saien, meien, ien, sei, es, ien, ei. Ios, maien, ian, seien, meien, ies, sei, mien, ian, ies, saien, mien, ian, seien, mien, ies, seien, ios, maien, et, saien, mien, ies, ios, maien, ian, sei. Ies, meien, ian, seien, mien, ies, seien, mien, ies, maien, ei, saien, mien, ies, seien, maien, ei. Zubioz, ios, mian, ies, mien, ies, seien, ei. Zubioz, ios, maien, ies, mien, ei, al, ies, ios, maien, ies, sei, al, ia, men, es, men, ies, ero, maien, ies, sei, ala, mien, ei, zubioz. Zubioz, ios, maien, ies, sei, mien, ei, ies, maien,. Kiki, kili, klik! Ona! Ona! Ondo, oso ondo, ona! Ona, beste bat joko dugu, arin bat, fandangoa, biribilketa bat. Biribilketa. Pentsatzen ari nintzen, garai hartan, euskal musikak bazeukala gai nagusi bat. Eh? Ai, ja, bai, bai, bueno, ba, bai, askatasuna. Ez. Ah, nola. Ah, bueno, bai, barkatu. Euskara. Ez. Oh, pues, justizia. Ez. Demokrazia. Ah, ah. Burujabetasuna. Txoriak. Txoriak. Ez zarete konturatu zenbat txori agertzen diren gure kantetan. Hombre, ez dira hainbesterako izango. 5 euro bainez, dozena bat kanta aurkitu. Oraintxe bertan txoriak aipatzen dituztenak. Ezetz nik. Bueno, ba. Txori errezinu. Vale, bat, bat. Alapeko sagarraren adarraren puntan, Bi. Txoria zegoen kantan. Bi. Txoriei errain ale. Bai, hiru. Txori txikia nintzelari. Bai, lau. Horma zararraituetan txoriak dira. Bai, bost. Nik zu zaitut maitiago, txoriak bere kumiak baino. Bueno, sei, sei. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz bete. No, zazpi, zazpi. Txoria baino ere arinago dantza. Bai, ba, zortzi. Txori eier bat atzamandiz, ipaubeko zeroren Ba, bederatzi, bederatzi. Nire gu garela kaiola batean jarritako txoria. Ai, ai, ba, hamarra. Txori, txori, eh? Na, ez. Eta nik txoria nuen maite. Bai, ba, hamaika. Hamaika, baina hamabi esan dizuet. Besteren bat egon behar du. Ez, ez dago gehiago. Uso zuria, uso gorria, dantzan dabilzu harengan. Ez, usoa esan du, horrek ez du balio. Baina usoa hegazti bat da. Hegazti errariak pausatu dira leihoan. Txantxan gorria naiz, gelako zapaia. Ez, ez du balio, usoak ez du balio, ez, txoriak esan duzu, txori hitza aipatu behar da. Eta 11 baino ez duzu aurkitu, beraz, emezkidazu 5 euro horiek. Barkatu, eh? Eh! Bizkaiko aberatsak? Ah, Bizkaiko ez. Bizkaiko aberatsak dira diruzale, txerri erosle eta txori. Txori. Ondo da. Zaltzaile. Oh, txori, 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 txori zoalakoa. Ondo da, bai, egia da, bai, txoriak agertzen dira, bai. Dena den normala da. Animaliak askotan agertzen dira euskal kantutegian. Animalien artean bizi gara. Denetarik dago. Urtzintzak. Baleak. Zezenak. Astotxoak. Katutxoak. Eta animalia txiki, hegalari, koloretsu, jostalari hori. Tximeleta. Tximeleta haiek hegau egiten. Ah, bueno. Eta batez ere, txakurrak. Euskaldunok txakurra gizonaren lagunik onena dela erakusten dugu kantetan. Esate baterako, ertzainaken kanta polit horretan. Ah, si bizpazen parabelu. Egun guztia irauten duzu, zure kainoari Barkatu. Martínez de Vitoria, gaizki ulertu txiki bat egon da, akaso, eh? Zer da? Segundu bat, Ez ulertzen. Polizia dela gizonaren lagunik onena? Ah, ulertu duzu! Jakina. Eta orduan? Pintxo, pintxo? Bueno, Martínez de Vitoria, si vis pacem para bellum kanta hori entzun eta berehala 80ko hamarkada etorri zait burura. Eh? Bai, euskal rock radikalaren garaia. Errebeldiaren garaia. Bai, errebeldia. Esan dugu lehen, euskal musika errebeldiarekin lotuta dagoela. Eta errebeldia justiziarekin dago lotuta. Jakina eta justizia epaiketekin dago lotuta. Hoi da. Beraz, epaiketak euskal musikarekin egon beharko lirateke lotuta. Jakina. Euskal musikarekin justizia ezberdina izango zen. Hobea, zuzenagoa, azkarragoa, desberdina. Ah, eta hori ez da gutxi. Ni akusatua izango naiz. Ni abokatua. Ni fiskala izango naiz. Ni takimekanografoa. Eta alguazila. Baina. Eta epaimahaia. Eta lekukoa. A ber. Eta publikoa. Bueno, ondo da. Ba ni epailea. Eta epaiketa hastera doa. Zin dagizu egia esango duzula eta egia baino ez? Bai, zin dagizut ez dizudala inoiz gezurrik esan. Ez, zu lasai egon, ura edo edan nahi duzu? Ez, ez dut nahi, ez, ez, ez. Egia da, irailaren 5ean Morora jaitsi zinela kostoa erosteko asmotan. Egia da, egia da. Ba, protestatzen dut! Ezin dugu epaitu antezedentak ezagutu gabe. Nire defenditua familia apal batean jaio zen. 7 senideko famili batetan arontza zen nire aita. Pariente aberats bat izango zuen denok bezala. Osaba komertzianterik ez nuen izan habana. Ez ba, guztiz pobrea zen. Bizi gera pobre ere mulatzoetan ez dugu zaldirik. Beraz, ez gira guztiz zaldunak, ez dugu abererik, ez gira aberatsak. Bai ez ba, pesao! Arratoiak baino pobreagoa zen. Eta hala ere saiatu zen zintzoa izaten. Eskolan hasi zinen, ez da, ehundoko ilusioarekin. Goizetan pozik goaz ikastolara. Etorkizun bat eraiki nahi zuen. Nik enkargatua izan nahi nuen. Protestatzen dut. Gimnasia ere suspenditzen zuen, zelako bronkak etxean notak ematean. Zai dago ama, zai aita. Eta eskola utzi zuen alfer honek. Estudiante tunante baino hobe nuela. Lanean hasi. Oso goizetik lanean hasi, zuetak gehien ardian. Bilindama gelditu gabe, bostezin mundu artean. Arropa denak ustiatzen eta Bai ez ba, pesao! Nire defendituak gogor egin zuen lan. Lana zegoenean. Guretzat berdin dira asteak eta jaiak. Horixe berdinak, zuretzat astegun guztiak ziren jai, astelehenetan jai ondoren alperra. Bai, bai, baina asteartetan. Euria goiti behera. Eta asteazkenetan. Osabaren ezkontza. Bai, baina ostegunetan. Amonaren eguna. Ostiraletan. Haginetako mina. Bai ez ba, pesao! Normala, lan gutxi egitea kobratzen zuen miseriarekin. Hiru barrun jateagatik horren beste neke pena. Eta gainera, lan istripu ugari. Atzo hil ziren 10 atxo. Aitzakiak. Zergatik ez zenuen lanean jarraitu? Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea. Jakina zergatik izango da. Krisia etorri zen, gauzak aldatu egin ziren. Nola aldatzen diren gauzak, nola aldatzen diren gauzak, nola aldatzen diren gauzak, kamarada. Aurkitu nahi duenarentzat lana badago. Non nago? Ezin da lana topa. Ez da posible, ezin liteke. Alfer honek lan bat topatuko balu. Neria izango zen, ez zuen alde egingo. Noiz aurkitu zenuen azkenengo lana? 1901. urrian. Gaztaroa, alperrik aldu du, alperrean. Uztaila hontan beteko ditut nik nahi baino urte gehiago. Neskak utzi zuen lanik ez zuelako. Maitia galde egin zaudan lana banuenez. Eta zer esango zion berak? Agian egin batez. Bai zera, saiatu ere ez zen egiten, juergan egoten zen egun osoan. Kalean gora, kalean behera, kalean gora. Protestatzen dut! Nire defenditua lan bila ibiltzen zen. Edozein herriko jaixetan. Hoixe, txurrutean. Ardoa edan da mozkortzen naiz. Ondo da, bai, ardo apur bat, agian, baina drogarik bat ere ez. Alegratzeko triste dagoen guztia. Bai, seguru kanutoren bat, egunero, eh? Lau bat hiru bost. Bai, porroak bai, baina koka eta kaka horiek bat. Sarri, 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 sarri. Noski, jende guztiak hartzen ditu eta... Zuk zergatik. Jakina gizarteak bultzatzen zuen kontsumitzera. Saldu nahi dizkiote makailu guztiak, gauerdiko izarrak eta eguzkiak, inor engainatzeko nolako trastiak. Eta bere bizio guztiak pagatu ahal izateko Morora jaitsi zen. Beloradora joango naiz, Beloradotik Malagara, Baina horrek ez du ezer esan nahi. Horrek ez du esan nahi, ez. Hauxe dut, hauxe da, ez dirut, Baietz ba, pesao! Eta han, harrapatu zintuzten. Giltzapean sartu naute, poliki, poliki. Eta komisaldegian tratu txarrak jaso zituen. Baina egin naute mintzarazteko. Protestatzen dut! Kartzelako medikuak ez zuen tratu txarrik aipatu. Bera Isil, isilik dago. Jakina, kartzelako medikuak badaki. Isilik egoteak zenbat balio du. Protestatzen dut! Gizarte demokratiko batean bizi Bota dezagun demokrazia herria zara. Epaile jauna, epaimahaikideak, eta takimekanografoa, eta publikoa oro har, ni gizon honen alde nago. Zeukan diru apurra gastatu egin du nire defentsa Dirurik ez baina, izarrak gurekin daude. Dirurik ez? Poltsa ederra zenuela esan zenuen. Poltsa banuela baina. Zer? Dirurik ez. Nola? Dirurik ez. Bat ere ez? Ez ez ba, pesao! Eta ni hemen denbora galtzen. Hala, bilatu ofizioko abokatu bat eta utzi pakean. Ez zaitez joan oraindik, ez zaitez joan arri. Ikusi duzu ze fundamentu gutxi? Ez dago lotsarik. Gure asmoak esperantza, egia, askatasuna, justizia, bakea. Mitoak itsusak, mitoak itsusak. Protestatzen du! Justizia kakazar bat da! Bai, baina... Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! bat, beste bat joko dugu, arin-arin bat, fandango, pixka bat. Dugu, Martinez Doktorea, zeren euskal kanta tradizionalen letrei buruz hitz egin behar dugu orain. Ai, lastima. Gure euskal kanta herrikoien letrak, ze aberatsak, ez, zenbat ñabardura fin. Pena, jende asko ez dela konturatzen aberastasun horretaz. Bueno, denak ez dira musikologoak. No, sentsibilitate berezia behar da. Oso berezia. Esate baterako. Antero txamarrotia. Singerren bibotia. Aresek ei dauko, preso tximinoia. Oilo ipurdia. Ze azpimarratuko zenuke zuk kanta honetan, ze azpimar, osea, zer dio? Zer dio? Zea. Bueno, nere ustez, irakurketa anitzeko kanta. Bai, claro, metatestuala, metatestuala, bai, duda bai. Baina konkretuki? Konkretuki? Bai. Bueno, bakoitzak bere irakurketa egin dezake. Duda barik. Hori da kanta honek daukan aberastasuna, ez da multikontzeptotasuna, aniztasuna. Ja, baina apur bat gehiago konkretatuz. Gehiago oraindik. Bai, detaile bat edo, bai. Bueno, ba, nere ustez, tximinoaren drama islatzen du. Tximinoak giza seme izan nahiko luke, baina ai urrun dago giza seme izatetik. Preso dago, alegia nolabait bere tximinotasunean. Txipiroia. Bizkaiko kostaldeko kanta da, eta tximinoia ez da tximinoa, baizik eta txipiroia. Hola. Bueno, ba, arrazoi gehiago, txipiroia askoz urrunago dago gizakume izatetik. Jakina, txipiroiaren drama existentziala. Drama existentzialei buruz ari zarela, hona beste hau. Horra txuntxurun berde. Ui. Mesmeru mokordo. Horra txuntxurun berde. Mesmeru mokordo. Hortxe goian atso bat. Kaka egiten dago. Hunkigarria. Nola geratzen zara? Hunkigarria. Nola interpretatuko zenuke kanta hau? Niretzat, importanteagoa da sugeritzen duena, esaten duena baino. Azpitestua. Hori da, lerro artean ezkutatzen dena. Dena den irudi txundigarria da, ez duzu uste? Duda barik. Amona gaixo hura. Hor goian. Bere bakardadean. Kaka egiten. Bueno, berez ez dago kaka egiten, noski, hori lizentzia literario bat da. Ah, bueno, jakina. Berez zera egiten dago. Hori zera dago. Argi dago! Guztiz, argi. Drama existentziala. La solitude! La decadence! Honek zera ekartzen dit burura, Mari Andresen drama lazgarria. Mari Andresen korotza. 7 libra. 7 libra eta 5 ontza. Arek egiten deu, de masa. Epe. Lodi. Punta, motza. Euskal musika tristea dela dio jenteak, baina hori lagunak, topiko bat, besterik ez da. Ez Dokiru irratiko ez galdu esperantza saioa duzu hau. Zuretzat, bizitzeko esperantza galtzen ari zaren horrentzat. Ez zaude bakarrik gau ilun eta triste honetan. Dei bat daukagu, Gabon? Gabon. Nor zaitugu? Jon Ander, Bilbokoa. Ah, Jon Ander! Diputazioko funtzionarioa, ezta? Bai. Emazteak utzi eta hiltzeko gogoa zenuen joan den astean, horrela jarraitzen duzu? Ez, ondo nago orain. Ja, gainditzen ari naiz. Emaztea ahazten hasi naiz. Zorionak Jon Ander Bejondeizuela, baduzu motibo asko bizitzeko, gizona, batez ere lanpostu eder hori. Mesedez, aldatu al duzu musika hori? Ez zaizu gustatzen? Bai, ederra da. Baina gogora ekartzen dit, triste bizi naizela, eta hilko banitz hobe, ez dakizu. Baina ez duzu esan tristura gainditu duzula? Bai, oraindik badaukat bihotzean hainbat atsekabe. Mesedez, aldatu musika. Bai, eta parkatu, parkatu. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, orduan, esaidazu, tristura gainditzen hasi zara, ezta? Bueno, egunez zerbait alegratzen naiz. Ederto dago hori, Jon Ander. Baina gauez, beti penetan, beti penetan. Mesedez, ipini beste musika bat. Ados, eta parkatu, nahi gabe izan da. Beraz, Jon Ander, emaztea burutik kentzen hasi zarela diozu, bai? Bai. Berarengandik, urrun, triste banoa. Bueno, triste, ez, tristura gainditzen hasi zara, eh? Ez dakit, ez baduzu beste musika bat ipintzen. Osos, temoso jarri zara zu musikarekin, ondo ba, aldatuko dut. A ber, bueno, hau kanta alaia da, ezta? Bai zera. Zer duzu orain buruan, gizona? Ba, hiltzen naizenean nire emaztea ez dela nire ondoan egongo. Ez, joan egin da, urrutira, baina gainditu egin duzu depresioa. Ba, ez dakit ba nik musika horrekin kendu, mesedez. Ados. Lasaitu gaitezen, mesedez, Jon Ander, lasaitu gaitezen. Eta hustu zure barrena. Kontaiguzu guztioi nola sentitzen zara orain. Ba, begira. Egia esan, ez dira betiko garai onenak. Bakearen ostean dator ekaitza. Udaberri berririk ez, niretzat. A ber, mesedez, kendu musika hori. Ondo da. A ber, Jon Ander, nik musika aldatuko dut, baina zuk hitz eman behar didazu, tristura gainditzen saiatuko zarela. A ber, saiatzen naiz. Saiatzen naiz. Baina pasatzen naizenean, bere leihopetik. Negarra urteten zait, begi bietatik. Baina gizona, ez duzu bere leihopetik pasatu behar, ahaztu behar duzu. Horretarako deitu dut, ahazteko. Eta lortuko duzu, Jon Ander, eta lortuko duzu. Baina, ai, kontutan izan, ai, Jon Ander, mundua ez dela beti jai, eh? Inoiz tristea ere bai. Inoiz tristea. Inoiz tristea. Bai, beti da tristea, beti da tristea. Animo, gizona! Baina nola nahi duzu animatzea? Ene bihotza txori negartiz bete da. Eta umorez hustu da. Ze hitz politak, Jon Ander. Oh. Agur, agur betirako! Ez Dokiru Irratiko Ez galdu esperantza saioa izan duzu hau. Zuretzat, bizitzeko esperantza galtzen ari zaren horrentzat. Gaur berri pozgarri bat daukagu. Lanpostu bat libre geratu da. Diputazioko funtzionario lanpostu eder bat. Zurea izan daiteke, ez galdu esperantza. Eta zuk hiltzeko gogoa duzun horrek, deitu eta azken bultzada emango dizute. Eta orain saioari amaiera freskoa emateko kanta alai bat. Trikitrisa, hau pa Mauricio! Hauxe da despedidea, despedidaren tristea, hauxe da despedidea, inor zaharrik egin barik, haserre dauka jendea. Milaka kanta dago gure kantutegian, eh? Eta zuek galdetuko duzue zertarako hainbeste kanta? Ba, esate baterako, Ascentsorean eguraldiari buruz hitz egiteko. Esate baterako. Euskal musikari esker, inoiz ez zaizue berriro gertatuko isilune ezeroso hori. Ze pisutara zoaz? 47-ra. Eta zu? 48-ra. Oh. Ez dute isiltasuna soportatzen, baina bat-batean hor agertzen da euskal musika haien erreskatean. Itsasoa laino dago. Baionako barraraino. Aha. Eurixe da. Bai nausia, euria da, gure lurra guztia da. Goizeko euria artean. Ez da euririk sartzen maitia hari ez duenean, ai, ai, ai. Esaiozu euriari berriz ez jausteko. Esaiozu! Asteartea euria goitik behera lanik ez egiteko, ba... Ez doa lanera. Plisti plasta... Plisti plasta, mela, mela eta blai... Haize hegoa, gau epela, ilargiaren argi. Joan zen uda eta negua heldu da. Ez nau izutzen negu hurbilak udazkeneko beroan. Egu berri berririk ez, guretzat. Haizea dator, iparraldetik. Eguzkiak urtzen du goian gailurretako elurra. Negua joan data. Hego berotik, ekaitza. Izotz ondoko eguzki neguaren pare. Oi baldorba, oi baldorba, eguzki eta haize. Zure pisura heldu gara, ja? Hain azkar. Zuk baduzu presarik? Ah, ba, nik ez. Eta zuk? Ez da ere. Aizu, eta 100. pisuraino joaten bagara? Primeran! Lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara. Garajetik handik gora. Haurren musikari buruz hitz egingo dugu orain. Ai, haurrak ze politak, eta haurren kantak ze politak. Ai, gutxi, gutxi. Kulun, kulun, kutxunga, kutxunga, kulun, kutxunga. Seme alabarik duzu? Haur txikiak, sehaska umeak. Gau osoa esnaturik ematen duzu zure umearen negarrekin. Eta goizaldean lanera abiatzen zara ler eginda zure umea sehaskan lo gozo geratzen den bitartean. Lasai! Honek badu bueltarik. Larrutik ordaindu dezala. Erabili euskal musika. Haurtxo txikia zehazkan dago, ama emaiozu ditia. Aita gaiztoa! Tabernan dago! Ha, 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 ha! Pikaro jokalaria. Zer? Otsoa! Hu, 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 hu! Trumilka ziren etorri! E? Harrapatzen bazaitu! Harrapatzen bazaitu! Jo! Ta bertan hilko zaitu! Aita! Aita semeak tabernan daude. Ama, ireki atea! Zabalik badaukazu bertako atea. Galduko duzu eta bigarren aulkia. Bai, eta bide batez, zure hankarrian. Nor dabil hor? Atos, atos, zure bila nenbilen ni. Atos, atos, zure bila nenbilen ni. Ama, piztu argia! Zer izkutatzen due? Ez didanean ikusten uzten. Zer gertatzen da? Dina nor hil da? Nor? Zer egin daute katu? Nik ezer ez, ama! Zure ama hil da lana itota. Zertarako dan bizitza jakitera iritsi gabe. Amatxu hila! Ta ziur zure aita ere bai. Nola? Doli gabe, doli gabe. Ama! Zaude isilik haurra! Ez egin negarrik! Handitzen zeranean, ikusiko duzu isilik egotea zenbat balio du. Loa, loa, txun, txurun berde, loa, loa. M'asusta! Eta zenbat kanta, epaitegi kantak, ascentsore kantak, zehazka kantak. Bueno, ja, bukatzen ari da, seminario hau. Ez da, Telleria doktorea. Telleria doktorea. Ai, barkatu, ez, pentsatzen ari nintzen. Ah. Nik ere behin pentsatu nuen. Ah. Bai. Euskal musikarik ez balego, non egongo lirateke gure kantak? Hau, hor egongo ziren, ez, nora ezean, izarren hautsean, goiko mendian, ilargi erdian... Edo agian beste nonbait berreenkarnatuko lirateke eta beste herri batzuk kantatuko lukete, Sí, beste hizkuntza batean. Oh, beste hizkuntza bat. Ui, imaginatzen duzu? Oskorri, Kansas Cityko musika talde folkia izango balitz. Ba, bai. Bai. This morning I woke up feeling very lucky because I have all the time inside of my coffee. I don't know what we have if we are in peace or war, but just in the case anymore, I shall go for. Hurra, hurra, Fandangoa. This is the fandango that I love the most. This is the fandango that I love the most. Eta Pantxoa eta Peio Sizilian jaio izan balira. Il figlio di Itziar è un bravo ragazzo, il suo coraggio non è cosa di razzo. Signorina Marietta può sentire emozione quando il Giovanni Bambino esce dalla prigione. Signorina Marietta può sentire emozione, il suo coraggio non è cosa di razzo. Eta Itoiz, Pariseko Quartier Latinoan. Nos amesi. Je suis heureuse. Et bien sûr que ton père, il est aussi. Mais dites-moi, parlez-moi maintenant à propos de ton foulard blanc. Au-dessus des quatre étoiles, la lune, moi et toi, du regard dans ta main, un petit poussé soudain, il viendra vers de moi, et encore nous serons de bonheur dans le feu de n'importe quelle vie. Eta Xabier Lete Rio de Janeiro jaio izan balitz. Hori ez, hori. Onde vos está? Ah. En que prazo pastor do Urepel? Ah. Pra cima das montañas, escapando silencioso a memoria do futuro. Berriro. Onde você está? En que prado pastor do Urepel? Pra cima das montañas, escapando silencioso a memoria do futuro. Eta Agur jaunak Alabamako kotoi zoroetan. Goodbye, my old friend. Goodbye, old friend. Aleluya. Old friends, goodbye. Aleluya, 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 Jesus Christ. Goodbye. Hey, hey. Goodbye, old friends. Goodbye, Goodbye. Goodbye, old friends. Friends, goodbye. Goodbye, old friends. Old friends. Goodbye. Goodbye, old friends. Old friends. Goodbye. Goodbye, old friends. Goodbye. Goodbye, old friends. Friends, goodbye. Goodbye, old friends. Friends, goodbye. Goodbye, old friends. Goodbye. Goodbye, old friends. Old friends. Goodbye. Goodbye, old friends. Goodbye. Ondo! Ondo! Ondo geratu da? Ondo. Bai! Ah! Ondo. Ah, ez, ah, barkatu, guztia errepikatu behar dugu. Bueno, ba, bazen, dena ondo geratu da. Ondo, ondo. Eskerrik asko zuen parte hartzeagatik. Eta, bueno, joan baino lehen, etxera zoaztenean, eta, bueno, interneten ikasgaiak ikusten dituzunean, gustatuko litzaiguke zuen iritziak jasotzea. Feedback. Eh? Feedback. W bikoitza, W bikoitza, W bikoitza. Beitu, ja, berehala, hiru mezu. Hiru atsegin. Atsegin, atsegin, uste duzu, ba. Gure ikasleak ez dira nire krema hidratantea bezain topikoak, ez, emotikonoak, emotikonoak dira. Beitu, lehenengo hau ez nuen ezagutzen. Zelakoa da? Epel, lodi eta punta motza. Ah. Eta zuk nola interpretatuko zenuke? Hombre, irakurketa anitzeko mezua da. Hala uste dut nik ere. Bigarrena soka bat da. Ah. Lepo baten inguruan. Irakurketa anitza honek ere. Duda barik, bai. Aha. Ah, hirugarrena testua da. Ah. Unibertsitateko erretorearena. A ber, kalean zaudete, bildu zuen gauza guztiak eta zoazte por culo hartzera. Beno, ez da oso esplizitoa. Ez, ez. Sugerentea da, baina. Iluna aldi berean. Irakurketa Anitza. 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 Eta gainera, beti geratuko zaigu unibertsitate pribatua. Hau zen unibertsitate pribatua, bai. Errektore jauna, antza denez ez duzu gure ikastaroaren espiritua ondo jaso. Lerro artean irakurri behar dena. Berriro azalduko dugu argiago ea oraingoan ulertzen duzu. Mesedez, musika epiko pixka bat, jarri ahal duzue? Bale, eskerrik asko. Barkatu, eh? Gure herriko musika defendituko dugu. YouTuberen kontra, Spotifyren kontra, arrakasta ebakuntzaren kontra, Operación Triunfo. Defendituko dut gure herriko musika. Galduko ditut soldata. Paga extrak, oporrak, galduko ditut trienioak, dietak eta Insersoko bidaiak Benidormera. Baina gure herriko musika defendituko dut. Gitarra kenduko didate, eta ukelelearekin defendituko dut gure herriko musika. Ukelelea kenduko didate, eta turutarekin defendituko dut gure herriko musika. Turuta kenduko didate eta ahotsarekin defendituko dut gure herriko musika. Ahotsa kenduko didate, eta esofagoarekin defendituko dut gure herriko musika. Esofagoa kenduko didate, eta eskrotoarekin defendituko dut gure herriko musika. Ni mutu geratuko naiz. Nire esofagoa galduko da. Nire eskrotoa galduko da. Baina gure herriko musikak iraunen du zutik.